Txirritazaleak, egunon. Gaur ibiliko gira irurigiko mastien gaindi. Deskubrituko dugu zenolako lanak egiten diren urtean zehar. Sotoan kooperatiban egongo gira eta baita ere independenteekin hobe konprenitzeko zer den sormarka. Lur eremu hori berreunta 50 hektaretakoa da, baina ez pentsa sormarka tipinera denik. Baigorriko plazan gira zeren eta Iruregi Arnoaren sindikata hemen kokatua baita plazer dut beraz zurekin izaitea. Han sindikataren teknikaria zaitugu eta nahi nuke zurekin aipatu zer diren jatorriak Arnoarena hemen Baigorri aldean. Horregako fraileak etorri dira 11. mendean. Eta horren ondotik, fraileak mahastia landu dute Baigorri aldean, baita ere Iruregi aldean ere. Eta zen gehienak zen ibilaliak egiten duten diendeentzat. Eta gero 1659 urtean, hemengo laborariek berriz hartu dituzte mahasti horiek. Eta haiengan hartu dute mahastia, baita ere Arnoa. Data horretan zen gehiago etxeko Arnoa, ez zen saltzekorik edo ez. Hor, izigarri eremu handia baginuen mahastiaren zat, izan ziren 1000 hektara. Maleroski gero izan dugu filoxera krisia, hemen eta beste mahasti guzietan bezala, Frantzian, Espainian, denetan izan da. Ziren 10 laborari biziki motibatuak zirezten, orduan erabaki dute eraikitzea Iruregi mahastien defendatzeko sindikatu bat. Orduan 1955 goiti gure sindikatua plantan ezagia izan da, eta gure historiaren lehen urratsa edo urratsa importanteana da sotoaren eraikitza, 1952an. Azkenean, ukan dugu 1970an hauze jaiten den bezala, eta hori da zinez kalitatezko marka bat, gure sormarkaren zat, 1980 arte, eta izan da lehen mahastizain independentea. Eta hor, 25an baitugu 22 mahastizain independente, eta baita ere gure sotoa. Hala. Sindikataren funtzioa zer da? Konprenitzen dudanez, bai sotoa, bai kooperatiba eta bai independenteen interesak defendatzen dituzue, beraz? Hori da guk zinez da sormarkaren defentsa egiten dugu, gai guzietan izaiten alda juridiko dosieretan, izaiten alda teknikoki ere, zenta egiten ditugu hainitz formakuntzak, mahastiz guziekin sormarkaren komunikazioa egiten dugu, adibidez Facebook edo Instagram horako web taldean gira, baita ere antolatzen ditugu saloi tipi batzuk. Bai, mil esker beraz. Mil esker zieri. Zurekin nago, Simun, kudeatzen baituzu lur eremu hori zaharrenetako bat da, beraz, mina berri. Eta biorat pasatu zirazu. Ni arribatu nintzen hemen 2012an, eta astapenean langile sume eta hemen zaharrak ziren lanean, adin batekoak, 50 urte pasa zituzen gehienek. Eta haiekin ikasi dut, lehen pausoak haiekin egin ditut. Eta gero Blerekin, hemengo Ivan Biorekin, formatu nintzen talde formakuntzak bat ziren, beraz hemengo beste mahastizainekin. Eta emeki pausoak biologikora buruz egin genituen.
lortzeko 2017an suriak biologikora eta 2019an beltzak biologikora pastu ginituen. Eta zergaitik autu hori? Gure lujaren babestearen irudi hori banuen, utopista izaitelan dena, baina hala ere horrek dat emeia eman biologikora buruz joitea, eta biztan da buruan ditugu hainbat eritasun ditugula gure inguruan, beti eta gehiago minbizi, berba ez dela hau, berba hau dela, baina borroka bat da, urte guziz, akigarri dena, azken urtetan oraindik gehiago. Beraz, auto hori egin nuen, baina nik nire filosofian hola nuen nahi ari zan, eta hola nahi dut segitu. Ne ustez ekologikoa usten mani badut, usten dut maastia. Simon, urrundik datorkizu, ez da? Maitasun hori lurrarena eta maastiarena, ez da? Urrundik baita ez, da hirugarren belaunaldia da familian ale ere. Aitatxi komertxanta zen, baina berak zuen pixka bat lotura lurrari, nire ustez, ez zuen komertxanta izan behar. Beti ideiez betea zen eta borondatez betea, beste sortzirekin partitu ziren etxez etxe, eta sortu zuten, mina berri sortu zuten 3 familik elgarrekin, gurea Sala familia eta Urtiak familia edo Zabaltzagarrai. Aita egonda zuzendari sotoan eta presidenta, baita presidenta ere sormarkan, beraz, bai izenaren pisua hor da. Eta orai ez dira gehiago zerbaiten erraiteko edo ikusteko, baina izenen itzalak hor ditut, itzalak eta haien indarrak ere. Lanean zirezte, minesker denbora guri eskainirik. Jakin nahi nuke eta ze fasean ari zirezten match bilduta dago, baina hoai beste fase importante bat ere ari zirezte egiten. Bai, azken fasean sartzen ari gira. Hor, deskupelatzea deituko dugu fase hori. Mahatsa egonda 3 hastez bere jusean saporeak eta banatzen, eta gaur ateratzen dugu mahatsa bere jusetik eta tinkatuko dugu. Hori da deskupelatzea. Azken mahatsak sartu dira joan den igandean, baina lehenak dola 3 haste sartu ziren, egan nahi baitu fermentazio alkoholikoa bukatua dutela. Beraz, lehenik jusak endu dugu bere kupelatik, eta gero barnean geratzen den mahatsa rekuperatzen dugu kupela horietan, eta goiti eramaiten ditugu prentsa betetzeko. Orain hori berriz tinkatuko dugu eta jusa aterako da. Jus hortan izaitan da berriz sukrea fermentatu beharko dena alkohola bilakarazteko. Eta jus horiek batez ere lehen jusak biziki interesgarriak dira, izigarria beratsak delako, taninoak ere badituzte azkar, eta horrek laguntzen aldu arno harin bat indartzen edo aparte ere eramaiten dugu geroan gauza berezi bat egiteko. Eta orduan gaur hemen zaitugu lanian, baina baita ere lurra, eremua lantzen duzu, baduzu zure maasti eremu propio beraz. Baititu nire 4 hektarak hor soameakan, guri lespartze aldean. Nik kandutan txantza da hemen kooperatzaile egon den Daniel Iturburuaren segida hartzea. Erretretarat arribatzen zelako ni merkatura arribatu nahi zenean. Eta hola bere segida hartu dut eta momentuko bizikuntza pasten da. Mil esker eta bideon, beraz. Mil esker zuri. Oparoa izan da dela, benetan. Mil esker egitz. Segitzen dugu gure ibilbidea, orain sotoan, zurekin Olivier baitzira kooperatifaren burua. Orduan, jakin nahi nuke kooperatifak zekartzen dien beraz eta maasti zainier.
La cave, elle apporte, je pense, de la sérénité, elle apporte une force, cette force du collectif face aux aléas du climat. On vit des années parfois un peu compliquées, etc. Et d'être unis, de pouvoir échanger entre nous, pour moi, c'est une vraie puissance. Et puis, c'est un moteur moral, un moteur moral qui nous permet de se lever tous les jours et d'aller dans les vignes, même quand parfois on les trouve un peu tristes, etc. Tu dis, ouais, on va y arriver, les copains font ça, de décrocher son téléphone pour appeler un autre copain coopérateur. Et je trouve que c'est quelque chose qui nous porte énormément. Prezeski, haintzinazkoa azte, zer eta partaideak partzuer badira, eta baita ere langileak orduan, organizazio handi bat da, ere bai. Nos 28 adhérents de la cave coop aujourd'hui en AOC et une vingtaine en vin de table, parce qu'il ne faut pas les oublier, sont quand même des adhérents et des coopérateurs, plus les 13 salariés temps plein sur la cave. Donc c'est vrai que c'est une grosse boutique, c'est une grosse machine qui parfois est lente un peu dans sa prise de décision, parce que tout le travail en commission pour tous les sujets, que ce soit une étiquette, que ce soit une cuvée, que ce soit un choix commercial, etc., on se réunit et c'est là encore une fois, cette force du collectif qui nous amène, qui vient agrémenter un petit peu toutes les réflexions avant que le conseil d'administration puisse statuer sur un choix ou un autre. Il y a un gros travail qui est fait avant. Et badituzue hor ikusi ditut eta produktu berriak. Les goûts des consommateurs changent, donc c'est vrai que nous, à la cave aussi, on a fait le pari parfois de lancer des nouvelles cuvées. C'est aussi ce qui est motivant, je pense, pour l'équipe, notamment l'équipe Duché, etc., de se dire, tiens, on ne va pas rester dans un schéma standard et reproduire les grands noms connus de la cave, mais s'essayer à autre chose. Alors parfois, c'est juste une petite micro-vinification, on va essayer de la grappe entière, on va essayer des petites choses un peu différentes. Olivier Sotoaren burua izanikan ere, mahastizaina zaitugu paregabea deitu eremua familiatik jaso zenuen. Je suis la 5e génération du coup, de vignerons dans la famille. Hitachi était parmi les membres fondateurs, je les appelle les visionnaires, parce que sans eux, on ne serait pas là. Mon grand-père en faisait partie et a mené ce projet en 1952 de créer la cave et de pouvoir aujourd'hui exploiter ces terres et reprendre un peu le flambeau quelque part. C'est une vraie richesse, une vraie fierté. Eta zuk egin duzun autua izan da biorena, zergaitik hori? Alors le bio, c'est mon papa qui avait essayé le bio en 98 avec un échec cuisant. Un échec cuisant parce que pas accompagné techniquement, etc. Et il a voulu retenter l'expérience en 2008, cette fois-ci en ayant un appui technique plus fort. Donc ça a beaucoup mieux marché. Et moi j'ai eu la chance donc, de reprendre son exploitation en 2011, l'année de la certification bio, au bout des 3 ans de conversion. Et je ne sais pas faire autrement qu'en bio. Aujourd'hui, la cave, c'est un peu plus de 50% des surfaces qui sont en bio. On travaille là-dessus énormément. Famili, beste historia polita aipatuko dugu orain arretxea deitu eremuan, Rius Peiruz sendiarekin. Michel, beraz, aspalditu, Terez emaztearekin hemen ari zaretela, arnoa egiten, mahastiak lantzen, baita ere, segida hartu zenuen, aitamena, familiarena. Bai, hori da, beste proiektu bat izan zen, errirat izultzea, herrian bizitzea eta lanian egitea, proiektu berri bat, mahasti eta arnotzia bururaino, eta hori eraikiz dena. Eta hemen beraz, errandautatzu badela klima berezi bat, ez da? Bai, ez garrazi baigoriko balea hontan, bada klima berezi bat, beroxago den balea hontan, euri gutio eta mahastiak hori du maite, eta ere lurra aldetik, lur desberdinak badira, kasik berrogoi bat lur desberdin estudiatu ditugu, eta hori da arnoaren ama, eta beraz ondorioz mahastia eta arno onaren egiteko esperantzaikin. Eta baita ere, zuen ardo batzuei, izen haiek eman dituzue? Bai, hori da, baitugu gure txaldean 3 lur mota diferenta, ahigogia, hemen bada hainitz sohmarkan, gero badugu burdinagia, volkanikoa dena, lur bat, eta schist horia.
eta lehen baginin ego suri bat, hiru lur mota horiekin, eta 2009an aitatamek nahi zuten baztertu eta egin suri bat lur mota bakotxekin. Iten dugu suri bat hiru lur motak bertan ezagiz eta beste hiruak bakotxa bere lur motarekin. Gero bada lur mota, gero badira iskioeta txipia eta iskioeta handia, ez da portzentaia berdina bakotxetan. Eta azken galeratxo bat, aixe izan da ere bai, anaiarekin lekukoa hartzea, maitasun bat pasatu dizute. Beti nia laborantza mundua maite dut hainitza. Giniz berritze etxaldera 2015an, lehenik nik inditut ikasketak hortan eta joan iz beste nunbait ikasteko ere, importanta da beste zerbait ikustia. Eta poliki naturalki eginda, eta tamako izanez beti, hor dira beti, me importanta da. Zinez, placer handi bada, ez da errex ere, behar da laneko harremanak ere denboraikin, behar da kruzatu, behar da utzi dekia, eta orain, bost 6 urte, argunt orain bere gain dira gauzak, bere guziak eiek dituzte hartzen, eta gu orain, eta lasai gira beste zerbaitetako, beste proiektu bat zonako ere, eta laguntzeko behar balimadare, nola ez. Hastietatik salto tipi bat egin dugu etxalderat erran nezake, gure solasa segitzeko bi anaiek segida hartu duzue lekukoa hartu nolatan. Pasione bat izan da ere bai? Hortan bizi izan gira tipidanik, eta ez da enetako ez da bakarrik lan bat, da bizi modu bat. Eta mundu bat da pixkat, eta egia pasioa fite bilakatzen dela. Eta bikain bi anaiak elgarrekin izaitia. Terez badut uste plazer handi bat dela, ohore bat ere, nolabait. Hola, zuek hasi lanak, alako segida edera izan dezan. C'est vrai que quand on a démarré avec Michel, on était que tous les deux, donc nos enfants, ils n'avaient pas le choix. Ils venaient avec nous à la vigne, après ils venaient avec nous au chai quand on faisait le vin, etc. Et qu'ils aient voulu prendre la suite, comme on dit, et heureusement, ils ne l'ont pas fait par obligation, mais je crois que c'est parce qu'ils aiment le métier et ils aiment le vin. Et donc c'est vrai qu'à table, on parlait souvent travail. Et je me rappelle que souvent, ils prenaient leur verre comme ça, avec de l'eau dedans pour nous imiter. Et puis on est très heureux, effectivement, qu'ils reprennent ça. Eta zu haur, Arno honen eta eskualdekoa zirazu, Elzazekoa, orduan ezkontza edera izan da ere bai. Oui. C'est vrai que je viens d'une région viticole, l'Alsace, que j'ai appris à déguster en Alsace, que je faisais aussi les vendanges en Alsace. Et voilà, et puis c'est l'amour qui m'a fait venir ici, et donc avec une possibilité de planter en 89 nos premières vignes, n'est-ce pas? Et le premier vin, c'est 1993, voilà. En travaillant dès le début en agriculture biologique pour 3 notions de respect, le respect de la terre, le respect d'une plante et le respect du client et de nous-mêmes, les gens qui travaillons dans la vigne. Voilà. Baina bada ere besterik, baduzue prozes berezi bat ardoa egiteko eta dolia deitzen dena. Zer dugu? Dolia da lur untzi bat da, beraz batugu untzi diferentak, kupelak, zimentakoak edo inox. Eta baginin emeia lur untzi batean entzatzea, baina lokalki zerbait eraikitzea. Eta beraz nagoikotxea familiarekin, ortsaizekoa. Eta da hemengo bustinarekin lurruntzi bat egitea eta hortan ahnotzea. Eta beraz duela 2014a aigira ahnotzen beltza bahnean. Eta entzatzen gira urtero ahno bat ateratzen lurruntzi ontatik. Beraz ziten dugu deia maastian selekzio bat, hori dira golko edegenak lekuka. Bakotsak badu dolia bat, hor egiten dugu irakitzen dugu, edo fermentazioa. Eta gero uzten dugu, kasik 6 edo 8 hilabetez bahnean. Eta anu horrek, pixkat fitiago abian da kupela edo dupa
konparatuz. Beraz, iten du arno mota diferenta bat, pixkat idekiagoa, taninoak ere landuak dira pixkat gehiago, eta xamina pixkat guti horrekin ere. Elorri, arradoi zolan gaude, hau ere, sormarka dugu beraz. Bai, eta estapenetik izpura arradoi masera hori sartu da bahne, bai, eta izan da, aspalditik hemen mahastia. Ikusten dira, jatiola batzu ere ageri dira, hor, lehenago mahastiak izigarri, etxaldean gainekaldian ziren, aski hurbil, eta hor, igan dira lau egun metra hartio, eta nik berriz hartu dut hemen eraiki duzutena mahastiak landatuik, dera behoi urte, guai. Eta ene aitatamek saltzen zuten mahatsa kooperatifan, eta ni beti udak guziz, ene aizpekin hemen ginen lan egiteko mahastitan, eta deia, ameka urtetan, deia, ukandut gogotasuna, maite ukandut anu jastatzea eta ikustia mahatsetik ze maiten ginuen anu bezala. Eta pixkanaka estudiak egin ditut horren gain, joan ikastaldi bat zuen egiteat ere Frantziak guztian, pixkat Alsazian, pixkat Bordalen, Loire. Guateatu gira kooperatifatik, deliberatu dugu joaitia bukatu hartio, anu egin hartio. Ez dugu lan zen, hainitz gure mahatsa gero sotuan, usten dugu, eakitzen, goxu-goxuan, jastatzen dugu hainitz, eta hor deliberu bat emanen dugu, noiz nahi dugu, noiz arrestatuko dugu. Eta hori jastaketak du zinez ejanen, baina bakarrik egiten dira. Gu zaintzen dugu pixka temperaturak, segitzen dugu sukrea untsa jausten barin bada, ez gehiago. Briz, borda zuria deitu eremu hartan zaitugu ere lanean. Bertze Frantziako eta mahasti eremuko eskualde batetik zatoz, baina badut uste, azkenean zuen bi kulturak nahasten direla, zerbait kartzen duzula, zerbait ikasten berdin. Donc nous, dans le Rhône-Nord, on fait de la syrah. On a une petite parcelle dans le Rhône-Nord. Et du coup, alors par contre, le climat est quand même assez différent par rapport à ici. C'est quand même un climat assez sec. La vigne quand même souffre souvent du stress hydrique, alors qu'ici on a l'océan quand même qui est pas très loin, où c'est quand même plus humide et la vigne souffre moins, quoi. Les vendanges c'est un peu plus tôt dans le Rhône-Nord. Et ensuite les techniques en cave, point de vue travail sur la cuve, il y a des similitudes quand même. Point de vue pigeage, remontage. C'est quand même, oui, deux façons différentes de travailler, surtout par rapport à ce climat, où dans le Rhône, au mois de juillet, l'herbe et la vigne poussent quand même bien moins, alors qu'ici, au mois de septembre, on est encore en train de couper de l'herbe par rapport au climat, quoi. Ikusten denean, maizte zainak zeintzuk diren, eta gazteak badira noski. Emazte batzu, Ikusten ditugu hainiz bikote, plantatzen hemen ijuregiko sormarkan, eta emaztea hor da. Gero ikusten dugu ere emazteak ingurukoak beden izigarri untsa jastatzen dutera. Ukanduzi ere terrez ruzperruz, eta egia ezan bera izigarri untsa jastatzen dira anua, eta hori izigarri importanta da gure lanean. Eta ikusten dira beste batzu ere, Miren Lakzag, Diano Safran, dira bere ereki hartzen dute eta beharrezkoak dira horako emazteak ikustia.
Charmanki, beraz, Elori bideon desiratzen dautzut eta dautziet ere, eta nola zez, zera, irulegi zaindari guzier. Adiskideak horrela amaitzen da, gaurko behintzat gure emankizuna, eskertzen zaituzet denak, zeintzuek parte hartu duten gure egunko saioan, laster bat eginen dugulakoan nago noski, anartean untxabizi, izan ongi adio.